want a lot for Christmas. There is just one thing I need. I don't care about the presents underneath the Christmas tree. I just want... Kaixo guztioi, ongi etorriak Oizmendi Telebistako ikusentzule guztiok. Hemen gaituzue berriz ere Gabonetako gala berezian. Badakizue, modu askotara ikusi ahal izango gaituzuela TDT bidez, Oizmendi Telebistan, edota Euskaltel bidez, 912 katean nahi zuzen ere. Gazteak, nagusiak, guztiok, sare sozialetan ere han izango gara, Vimeon, bai, Vimeon edota Facebookean, Facebook edo Vimeo gidoia Oizmendi jarri eskero han ikusiko gaituzue. Badakizue, astelenetik igandera arte, aste osoan zehar hemen izango garela, Oizmendi Telebistan, Gabonetako gala honekin, zoragarri honekin. Besterik gabe, hasten gara, ongi etorriak, eta goazen Virginia Maite, abestera. Virginia Maite, lotan dago, zure seme lastara. Zeazkatzo bat ipiniozu gure bihotzen otona. Denok, ongi bai ongi igaro ditzan gauak eta egunak poliki eragiozu egin dezan lorona. Venga, eskuio gora! Ongi bai ongi igaro ditzan gauak eta egunak poliki eragiozu egin dezan lorona. Ator, neska eta mutilen arteko berdintasun aldarrikatuaz. Ator, mutiletxera ez. Ator, neska mutiletxera. Ator. Ator, neska mutiletxera. Ez da entzuten, Gaztainak simelak jatera. Gabon gaua aitaren damaren ondoa ikusiko dut aita barrezka amaren posatzeginez. Ea guztio batera. Eragio mutil aurrekotan boliori Gaztainak ere artia, txili txalapon. Gabon, pozik igaro daigun. Wow. Eta orain, guazen, haurtxo txikiarekin. Ea guztiok batera abesten dugun. Ados! Haurtxot polita zeazkan dago, zapitzuritan txit bero. Haurtxo polita
arren egin balor. Aizue, olentzero badakizuen? Ozenki abestu behar dugu guztio batera, olentzerorekin goaz! Lentzero joan zaigu, mendira lanera, intentzioarekin ikatz egitera. Ituduen ian, Jesus baino dela, laizterka etorri da, ikatz ematera. Gure olentzeron, pipa hotzean duela ezeritarago, zamboiak ere baitu arraltzatxoekin, bihar beriendatzeko teierroekin, bihar beriendatzeko teierroekin. Olentzero, entenimentuz jantzia, bartarratzean, edan omendu gozarrozeko zagia. Estan zuten, olentzero, entenimentuz jantzia, bartarratzean, edan omendu gozarrozeko zagia. Aiurde tripandia, aiurde tripandia. Bueno, txala berba, zuentzako! Wow! Eta orain dela 2 urte Angolaren gala ongila hemen ospatu genuen eta goazen Angolaren bihotzearen berreskuratzera. Angola bihotzean azken aurreko abestia, bai? Iturria irekiaz, ura irten da etxea, argi giltza eman ezkero, pizten da bertan argia. Etxean beroa mantentzen dugu, izoz gailua bete ta, bizotzak taupaka ari zaitala, mundonetako injustiziarekin, bizotza bigundu berko genduke, gure zalalatu beste bat jarri, nizuta gugugeu denok bagara, kanpasak benetan pizkat pentsatuz, geratzin denaren egoerari, buelta handi bat bai emateko. Esto llora. Goldetik iparrera, urgabezi hainatako, iparretik egoldera, janari falta bortitza, Afrikak ere eskubidea dauka, zuek bezala denokada, bihotzez guztiok batu behar dugu, banan denok asko egineaz, horrela mundua berdinduko da, eta gustora zen dituko gara, eskerronak eman deiagu ezan, ikutu zaigunto jankaiotzeari, lagundu ondokoari, lagundu urrutikoari. Txalo! Venga! Bizotza, zamurtu daigun, bizotza, sentitazkatu, bizotza,
Gola, bihotzian. Bueno, eta azkena bestiarekin goaz, bai. Egu, berri on. Atxalo Diegora! Handik atzitik zubere bai! Ega, bat, bi, hiru! Bazen! Egu berri on. Egu berri on. Egu berri on. Izan eta urte berri on. Aizue, estantzute, legateno! Egu berri on. Egu berri on. Oso dute? Egu berri on. Izan eta urte berri on. Hazeto! Elurra eta hotza hundia direla kaleetan zehar. Familiardian ospatu zorion da zukondua. Urte zaharra ongi bukatu, urte berria hobeto hasi. Hamabi matzak jatean, desiro onak pentsatu. Dena batera! Egu berri on. Egu berri on. Egu berri on. Izan eta urte berri on. Egu berri on. Egu berri on. Egu berri on. Izan eta urte berri on. Elurra eta hotza hundia direla kaleetan zehar. Familiardian ospatu berotan da zukondua. Urte berria ongi bukatu, urte berria hobeto hasi. Hamabi matzak jatean, desiro onak pentsatuz. Estantzute! Egu berri on. Etxaloka! Egu berri on. Egu berri on. Izan eta urte berri on. A ber, orain bai, deno! Egu berri on. Egu berri on. Egu berri on. Izan eta urte berri on. Elurra eta hotza hundia direla kaleetan zehar. Familiardian ospatu zuen gota berotasunean. Urte zaharra ongi bukatu, urte berria hobeto hasi. Hamabi matzak jatean, desiro onak pentsatu. Venga, bat, bi, hiru, hilaratxo bat osatuko dugu. Bai, opariak eta gozokiak banatzen hasiko garelako. Esan bezala. Larunbat guztietan hemen izaten gara. Urtarrilak 7, bai, igandea izango da, baina berdin da. Hemen izango gara. Plazan, Merkatu plazan. FM, larunbat guztietan izango duzue. Larunbat guztietan, Gernika Lumoko Merkatu plazan, urtarrilak 7tik aurrera hasita. Ados? Besterik gabe, Oizmendi Telebistan, bai, han ere izango baituzue, asteburu guztietan, ostegunetik igandera. Arratsaldean, goizean, ordu guztietan, nire ikuskizuna, nire kultura bizaioa. Bai, goizan goiz, 8:30 bederatzietara, arratsaldeko 12:30 ordu batetara, eguerdikoak, arratsaldeko 4:30 bostetara, eta gaueko 8:30 bederatzietara. Kultura eta agenda, Bermeo eta Gernika arteko kultura eta agenda jakin nahi duzuela, han izango baituzue. Venga, orain, opariak!